Kaixo familiak, bideo labur-labur honetan ikerketa baten berri emango dizuegu. Zuen seme-alabek bertan parte hartzea nahi genuke. Hemen azalpen txiki batzuk ea dena argi gelditzen den. Lehenengo galdera eta garrantzitsuena seguruenik zer da zehazki ikerketa hau. Hasteko jakin ezazue ikerketa hau Mondragon Unibertsitatetik antolatzen dugula. Eta zertarako da? Oso sinplea da. Ikasleek zientzien arloan hobeto ikas dezaten laguntzeko. Horretan, aritzeko gure helburua da ulertzea nola ikasten duten zientziak zuen seme-alabek. Eta horrela, etorkizunean hobeto eta errazago ikas dezaten tresna berriak sortu nahi ditugu. Seguruenik jakin nahi duzue, ea derrigorrezkoa den zuen seme-alabek ikerketa honetan parte hartzea. Erantzuna oso argia eta zuzena da. Ez. Zuek erabakitzen duzue, ikerketa honetan, parte hartzea nahi duzuen, ala ez. Parte hartzea borondatezkoa da. Zuek erabakitzen duzue, eta lasai egon, erabakitzen duzuenak ez du inolako eraginik izango, zuen seme-alaben eskolako notetan. Eta zer egingo dugu ikerketan lortutako datuekin? Hau beste kezka garrantzitsu bat izaten da. Zuen seme-alaben datuak seguru egongo dira. 3 gauza garrantzitsu jakin behar duzue honi buruz. Lehenengoa, jasotzen den informazio guztia isilpekoa da guretzat bakarrik, eta ez da inorekin partekatuko. Bigarrena, datuak anonimoak izango dira. Zer esan nahi du honek? Bada, erantzunak ez direla inoiz zuen seme-alaben izenarekin lotuko. Berehala kenduko dugu identifikatzeko edozein datu. Eta hirugarrena, eta hau ere funtsezkoa da, datu hauek guztiak ikerketa honetarako bakarrik erabiliko dira. Ezertarako gehiagorako ez, helburu zientifikoetarako soilik. Hau guztia entzun eta gero zuen seme-alabek parte hartzea egoki ikusten baduzue, nola egin? Oso erraza da, 2 pauso besterik ez. Bat, seme-alabarekin batera jaso duzuen baimen orria sinatzea, gurasoek edo tutoreek. Eta 2, sinatutako orri hori ikastetxean entregatzea, kito. Edo bestela, beheko estekan sartu eta datuak betetzea. Eta besterik ez, 1000 esker zuen arretagatik eta denboragatik. Gogoratu edozein zalantza gehiago baduzue ikastetxean galde dezakezuela. Eskerrik asko berriz ere.